gabe, nahiko harrigarria, ez genuen espero olako, bueno, trabesia nahiko gogorra izaten nahi da, baino zentzu fisikoan kontutan hartuta, ez gehien bat. Artistikoki gure lana betea zegoen, lan ausarta, eta irrikaz geunden publikoaren erantzuna nola izango ote zan, ez gure espektakularekiko. Eta hortan ja esan dezakegu ez dela gauz anekdotiko bat, baizik eta kontzertu guztietan ikusten ari gara publikoaren erantzuna nahiko oso beroa izaten ari dela, eta gu momentuz oso gustora gare, eta gainea lehenengo kontzertuetik gaurko kontzertura begira, baita ere hasten nahi gira, eta guretzat hori artistikoki zer esan nahi handi edo. Agartzan zaizkidu areak horri deigarri, beste bizitza bateko dirudi. Bueno, printzipioz, gira honen Hamasei Lorearen ibilbide hau zuzenen azaltzen gara hirukote bezala esan da beti. Bi musiko eta gero irudiekin zuzenean proiektatzen hon, Aitor Oñederra lagunak, ez? Beraz, eszenatokian hiru gaude. Eta oinarria hori izan da, ez? Talde txiki bat sortzea, petit komite eta talde lan bat osatzea. Ez, emaitzak ikusten ari gara, eta esango nuke, oain, emango izan iritzia portaboz bat bezala, ez ja gari bezala, ezik eta portaboz del grupo, bale, taldearen portaboz bezala, ez oso gustora sentitzen nahi gira, betetzen ari garen lanarekin gure bai. Eta nik uste horrek baita ere badola, neurri batean, netzat neurri handi batean, relazioa baita ere publikoaren erantzun bero horrekin. Zuk esan dezu jolastu. Hitza hori da, ez jolasten. Jolasen ibiltzea, musikarekin beste relazio bat sortzen, askoz irekiagoa, askoz garbigoa. Eta nik uste hor jolasa dala medio ez, horrekin lortzen dugu baita ere gure musikari beste bizitazun bat, ez? Ematea gehien bat espresio aldean, Eta nik uste baita hori izan dela, bai Patti Smith eta bai Afrikako bidaiak eduki dute amankomunean hori, ez? Erakutsi diatela, epe motzean nola ireki beste relazio bat musikarekiko, ez? Salta al vacío. Hori, gehien bat. Hombre, prozesua izan da oso kreatiboa, ez? Eta orduan, kreatiboki hor, neurri hortan zaudenen, ez? Sensazioa izatea oso, ez dakit, turreko etapa baliz bezala, ez? Gora eta berakada asko, baino gehien bat arrisku horrek edo, ez? Eta hor, amildegiaren ertzean ibili horrek ematizu baita ere indar bat, ez? Beste modu batean ezin topatu dana, ez dana, ez? Orduan, zentzu hortatik indartxuz eta gogotxu. Gehien bat, oain hasi berriak gea, ez? Zuzenekoetan, baino lehenengo kontzertutan zirudien gutxi gora bera erantzuna anekdotikoa baliz bezala, ez? Baina gero
ikusten nahi gea erantzun ez dela anekdotikoa lehen izan bezala, ez baizik, eta guk uste dugu baita ere goitik azaltzen dugun indar hori behian oso ondo jasotzen dela, eta nik uste hori dela importantena, ze sekulan ez zaitik hartatu. Ertzaina garaien izan zen relazio hori bazegoen, bai, baina zen beste relazio klase bat, ez? Gaur egun ez dago mobidarik, musika da gehien bat, ez, ardatza, eta ez, erronka hori betetzen ari gara, ez. Zentzu hortatik, lehen esan dizuan bezala, ez orokorrean oso ondo sentitzen naiz, oso ondo sentitzen gea, bakoitza bere esparruan, bakoitza bere lanean, baino, lehen esan dizuan bezala baita ere, talde lan honek ematen digu indar bat, ez, eta sakon puntu bat, ez. Simeldu egiten dira, urruntzen naizenean loratzeko, ematen du joan direla 10 urte. Bueno, errepaso bat bai, bada, baina esan nahi dut ez ditut hartu disko guztiak eta zerrenda bat prestatu izan da bapateko momentuko histori bat, ez? Eta gainea ardatza baita hori izan da, espontaneidadea, ez? Eta hori da dana, ez? Aipenik eta gatzeko jabe, esperantzara kondenatua. Bueno, prozeso zoro baten barnean kokatua. Sin más, bapatean bururatu zitzaidan umetxo batzuekin hor batzu sartzea, eta hurrengo egunean ikusi nuen autobus bat, umez mordoz josita, ez? Bueno, hola izan da, ez. Gaur Bilbon gare kafean zokian eta guretzat futbolean gertatzen dan bezala importantena gaurko partidua da, ez? Eta hortaz ari gara guantxe. Amabalek baretu egiten naute.